Arratsaldeon, hasteko eskerrik asko atzeko bertsolari eta gai jartzaileari eman diguzuen saio politeagatik. Mikelek esan dizuen bezala, hau ez da bukatu, sorpresa txiki bat daukeu eta zuretzako da Aitor, berarte badezu altxa. Eta, txapelketan esan zenigun, txapelketak usteko asmoa zendula, eta guk bainezun ibilbide oparo eta emankorragatik errekonozimendu txiki bat egin dizugu. Beraz, zoriondu, txalotu, badakigu oso zaila inbeste urtetan eta are gehiago puntan egotea. Pentsatzen dugu Goierri Tarrontzako erreferente garrantzitsu bat izan zehala, eta hori nolabait eskertu eta aitortu nahi dizugu. Eta esan zen honez, gustoko zenituen gauzetan eta Euskal Herriko plazetan ikusiko zitugula, Italiako egurrezko piolet bat lortu dugu, eta hortxe hori sekarra dizugu. Gozatzeko gustoko dituzun gauzetan eta Euskal Herriko plazetan. Eta baina utziko zaituztet, German eta Maiekin, beraiek zure ikasle izan ginenon partetik eta bertsozale elkartearen izenean, Goiben izenean, bertso gana kantatuko izute. Eskerrik asko. Bertso eskolan batzen ginen, Aitor ta beste 6 buru, gu beti egoten ginen, astizkenaren aiduru, bisitatuz txindokita, bertizko zenbait inguru, behunde aldean ere, baloiarekin zegudu, zuk erakutsitakoak, bertxotan ezin gaitugu, zure ikasleak izan, garenok egon seguru, eman diguzun guztia, beti eskertuko dugu. Eman diguzun guztia, beti eskertuko dugu. Naiz eta txapelketari itxi diozun atea, plazan ikusiko dugu oraindik zure artea. Zure bertsoen indarra, zure bertso aldartea, oharkabean ematen diezun errematea. Hain denez eskertzekoa, guri hori ematea.
Nere piolet txikitik badago diferentzia, hau alda bertso eskolak uzten diran herentzia. Joan ziren txapelketak, akabo penitentzia, beste bide bat hasten da, ezer ez dago itxia. Garbi dago utzi nuen, talde bat oso jantzia, zuek jarraitu bat lantzen, kantatu naiz idatzia, eta azken aholku bat, edukiarren antxia, mendian den bezalaxe, bideak du garrantzia, mendian den bezalaxe,